Opa, gu Beñat, Iñaki, Felipe, Andoni, eta falta jaku lagun bat, Toni. Gu metalistren kooperatiba geha, bai, bi arlo batu ditugu, soldadura eta karrozeria. Gu lauro karrozeria geha, eta Toni falta dana soldadurako. Ba, gure produktuak kotxekin zer ikusia dakaten produktuak diaz. Hasi ginen todoterrenundako paratxokiekin, eta gero kotxeko piezekin, ba hori, etxeko altzariak ingen itxuen, lanparak, maiak, barbakoak eta abar. Bo, ba, saltzeko gu gixen bat oinarritxu gara interneten, hortako zabaldu dauz perfil batzu Facebooken da Instagramen. Gero inkesta batzuk behin genduzen, da horren arabera ba, atara genduzen ondorixo batzuk, ba, zelan saltzeko eta ze saltzeko. Gero interneten beste web horri batzutan, saltzeko horri batzutan ipini genduzen anuntzixuak, da holan, ba, lortu genduan bastante saltzea. Ba, Ibarren egon ginen azokan bebai eta gure produktua hor ondo aurkeztu genuen, da hori egin nituen bebai gure salmenta. Arrakasta egon zen, bai. Ikas enpresan proiektua hasi zen, eta behit lau ginen, eta, bueno, falta zen taldekide bat, premioak eta sartzeko, eta zehose minimo bat behar zela, eta, ba, Toni etorri zen, da, igual, ba, onura etorri zen, ze beste ikuspuntu, beste ikasketa batzuk ditu, eta gauzak egiterakoan, eta ba, beste ikuspuntu bat, egin zen. Aberez garri nazan gu ginela, ozea, jefia moruan, ze gu jakin behar noiz egin, zein egin, gero zelan organizatu, zein, ba, zin zan, ba, hau salmentana, beha margoa eta margotu izanuen, ba, dana, barbakoak eta, beha lanpara altzariak eta asko intu izentuen, ba, ni zuzendaria danak apur bat oso gustora, ni oso esperientzia oso ona. Gero kooperatibat izan da gero bai dirua guretzako, danak bere esatixa. Vale. Eta hori zen zuen eurra, bai? Da, gero bai, ondo hau, ze ikusten duzu geixo, oinarretzasa geixo, zelaren zeinken, bixarko gunean enpresa bat. Vale. Ze esparru hartu bizu zen kontuan, da zelan antolatu pixkat. Izatez esperientzia oso, bueno. Vale, eta sari irabazi eta gainera. Ba, hobeto. Eta gainera salmenta asko eukidutu, eta, bueno, hori be, guretzako gogia. Ba, eskertzen dugu teknikari ba, sarixa eta presioa, ba, eskertzekoa da. Da, bueno, da, ikastetxeai be, irakaslei, gure Mila, gure tutoria honen tutoria, eta, bueno, eta soldaduran be egon die irakasle batzuk, nun zehose, ba, esan dugu zelan egin, da zelan gozen, da. Alkua eman egut, bai. Alkua asko oso onak, gaina. Beste zikuetako jentia ebe, lagundu dozkuen ebe, oie, eskerrak. Da, ondo.